Gaurkoan Juan Luis Larrazarekin egoteko aukera dugu, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendari ohia. Bidea eginez deituriko liburua Nafarroako ikastolak 1979. Urtetik 1981. Urte arte deituriko liburua egin du eta aurkeztera etorri da. Arratsaldeon, Juan Luis. Bai, arratsaldeon, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gonbiteagatik. Bueno, zer moduz? Bueno, pues ongi izan beharko, negu garaia usasoia da oso egokia, katarroak direla eta ez dakiz zer, da pixka bat harrapatu nago, baina ez oso ongi. Bueno, gero, eta pozik. Bai, pasatzen da. Eta hemen daukagu zure liburua, izenburuak pixka bat deskribatzen du zeri buruzkoa den, baina konta iguzuzuk, zer aurkituko dugun. Bai, liburuak jaso nahi izan du, nik agian betidanik buruan eduki dudana, ez? Hau da, Nafarroko ikastola guztiak merezi dute leku bat herri honen historia txikian. Historia txikia diot, historia asko ditugulako herri honetan, eta ikastolak ere bereziki behar du bere historiatxoa. Argitaratu dira orain baino lehen beste liburu zenbait, jaso ez dutenak nik bere garaian laguntza eskaini nuenez, bertan eskatzen nuen bezala, ikastola guztien kontakizuna. Nik uste dut oso garrantzitsua izan zela ikastola guztien mugimendua eta azpimarratzen dut guzti hori saiatu naizelako eta jaso dudalako gainera hasieratik sortu ziren guztien funtzionamendua, zergatiak, urratsak, zailtasunak eta kasu askotan, zoritxarrez, kasu txikienetan euren desagerketa ere. Nola sortu zen mugimendu hori? Bueno, hor, ezin duguna daukatu zer sektorek edo ze instituziok eduki zuten euren garrantzia. Alde batetik, zalantzari gabe gurasoak izan ziren, garrantzi erabatekoa izan zutenak, alde batetik, bultzada eurak eta sorrera posible izan zutelako, eta bigarrena ere, ahalegin horretan, Nafar gobernuak ere, barkatu, diputazioak, ez zegoen gobernurik, Nafar diputazioak ere bere laguntza eskaintzen zuen. Amadeo Markoren garaia ziren, bazegoen nolabaiteko Amadeo Markok esaten zuen bezala, zuek agian ezen duten ezagutu, esaten zuen, pues mira, vamos a sacar un catecismo en euskera esaten zuen, ez? Bueno, berezat hori seguleko urratsatzen, baina bazegoen nolabaiteko tandena edo empatia euskerarekiko, ez agian gaur edo azken urte guzti hauetan falta dena. Eta diru bat ematen zuten, euskeraz egiten zuten aurrei, eta diru bat ematen zuten ikastola sortzeko, etzan handia, baina garaietarako, posible egin zuen ikastolen sorrera. Orduan, ikastolen sorreran oinarrizkoak dira alde batetik gurasoen ahalegina, urratsa, eta diputazioaren diru laguntza, txikia, baina ezinbestekoa. Eta 1979an, hasi zen lehendabizikoa edo? Bai, hor beti eta orain arte argitaratu diren beste liburu batzutan, agertzen da Uxue ikastolan nola sortu zen Iruñan, eta Uxue ikastolan batez ere arazo erlijiosoak zirela eta banaketa bat sortu zen, gertatu zen. Banaketa hortatik sortu ziren alde batetik San Fermin ikastola, eta bestalde ordu arteko funtzionamendu tradizionalarekin jarraituko zuen Paz de Zianda. Hori Iruñari dagokionez. Baina gero aldi berean, urte berean, ja funtzionatzen ari ziren, oinarriztan zeuden, Leizako adibidez, edota mendialdeko zenbait herri ikastola txiki ere ez. Sakanan Etxarrianaz, Lizarrakoa ere hortxe garai hortakoa da, Tafaila ere berdin, herria onditsuenetan batez ere ez. Ezberdina izan zen haien garapena lekuen arabera? Bai, zeren herri goikaldean, eskualde euskaldunetan, sortu ziren ikastolak oso berezitasun nabaria izan zuten, bertan gertatzen zelako alde batetik Nafar gobernuaren diru diputazioaren laguntza, eta bestalde gurasoen nahia, ez? Kontuan eduki behar da Nafarroako eskualde horietan aurrak euskaldunak zirela, eta zeukaten arazorik handienetako bat gurasoak zeukatena zen. Alde batetik euskerarekiko zaletasuna, eta euren seme-alabei euskeraz
eta euskara erakutsi nahi zienekoa. Baina aldi berean ere, ezin zuten ahaztu eurek bizi izan zituzten zailtasunak eta desprezioak eta bar, euskeraz hitz egiteagatik erderaz ez ekitelako. Orduan, binomio horren tartean, ez ekiten edo ikastolara sortu, edo erderazgo ministerioak, hezkuntzako ministerioak, Madrido ministerioak, sortua zituen haurtzaindegi txikientzako haurtzaindegiak. Haurtzaindegi horiek helburu bat zeukaten. Eta zen, aurrak erdera ikasi zizaten, 6 urterekin eskolara pasatu zitezen erdera jakinek. Izan ere, garai hartako maisu maistrak beti kejatzen ziren, esan ez bai, baina gure ikaslegoak ez daki erderaz, eta hauekin ezin da lan egin, eta bar, ordan hor ere bateko enfrentamendua zegoen ikaslegoa, gurasoak eta garai hartako maisu maisten artean. Gero aldatu egin ziren hauek ere. Baina hor, eztabaida horretan, gurasoak apustu egin zuten euskaren alde, haurtzaindegi horiek berraldatu egin zituzten, eta ikastola bihurtu ziren. Hori etzan Iruñan eman, edo Iruña herrian, edo Iruñatik beherako ikastoletan, ez. Hori, alderantziko kasuak ere eman ziren, agian ez dakit, gaztelera nagusi zen lekuetan... Bai, gaztelera gertatu nagusi zen lekuetan, hori ja 70 hamarkadearen urte 77 garren urtetik aurrera, alderantziz gertatzen zen, ikastolak sortzeari ekin zion ikastolen elkarteak, batez ere eskualde erdaldunetan, eta hor gertatzen zena alderantziz. Hau da, 4 guraso txoro ziren euskeraz nahi zutenak, eta inguruan herri osoak esaten zuen, zuek nora zoazte, euskera hemen, ez da inoiz hitz egin, euskeraz hemen egin. Eta orduan, alde batetik diru ez da, bestalde, lokal eskaxak, gero gizarteak ez zuela ulertzen euskeraz ikastetxe bat sortu zitekeenik. Orduan, kontuan eduki behar da, alde batetik, herri erdaldunetan ematen den fenomeno hau, eta euskaldunetan lehen aipatu dudan beste hau, ez? Hor, bi horiek jakin zuen uztartzen, nik uste dut, garai hartako ikastolen elkarteak, lekuan lekuko irtenbidea bilatzen ahal egin duzan, eta gaur egun atzera begiratuta esaten duzu. Hombe, zerbait gehiago ere agian egin ziteken, bai, gaur egun begiratuta agian bai, garai hartan zeuden baliabideekin, egin zena ere, egin zen, pozik, eta iritsi gara lekuraino ez. Eta leku guztietan, amankomuna zen azkenean, guraso batzuen bere seme-alabekiko, ez dakit, larritasunak ez edo... Bai, leku guztietan amankomuna zen, gurasoak ados zeudela eta nahi zutela, kasu batzuetan, eskualdunetan, euskeraz nahi zutelako, batez ere euren seme-alabak, gaindituz erderarekin zeukaten erderaz esan da asignatura pendiente hori, eta herri erdaldunetan berriz, jende kontzientziatua, ez beti ere politikoki ez, baina, bazutelako euskerarekiko nolabaitiko zaletasun bat hor, bakoitzak bere barruan, euren amonak edo euren aiton amonak, zaleak zirelako edo gerra garaian ez dakit ezagutu zutelako eta bar. Orduan, biak bat egiten zuten helburuan. Euskeraz nahi ditugu gure seme-alabak ez. Administrazioak ez zuen inolako aukerarik ematen horretarako, orduan ikastolak sortzen ziren, hemenka, ahaltzen moduan, baldintza oso txarretan, baina aurrea jarraitu ahal izan zuten hamarkada guzti horretan, 80 arte batez ere. Lan handia eginez, baina posible izan zen. Bai, nik uste dut lana egin zela, pozik egin zen, polita zen, garai hartan ez zegoen zergatik ez esan, gaur egun dagoen polarizazio hori ez, alderdi politikoak neurri batean markatzen dutena. Garai hartan mundu guztiak gizarte osoa, frankismoa bukatu zenean, neurri batean, esate harren. Sortu berriak ziren alderdi politiko guztiak, euskarara onartzen zuten, euskara bultzatzen zuten, eta nolabaiteko adostasuna zegoen horrelako proiektuak aurrera atera egin behar zirela. Gero ja, 80ko hamarkadan aurrera joan zen neurrian proiektu guztia, eta gizartea ere heltzen edo gizarteak heldutasuna lortu zuen neurrian, hori pixka bat aldatzen hasi zen, alderdi politiko bakoitzak bere neurritxoak edo
nabardurak markatzen hasi zelako. Euskeraz bai, baina ez daki nola, baldintza hauekin, eta bar. Eta horrek sortu zuen nolabaiteko gizartearen haustura euskararen aldeko irakaskuntzaren proiektuaren inguruan. Eta zergatik jasotzen da 1981 urtera arte? Galdera ederra. Hor eman zen fenomeno bat aurrerago, batez ere 81 urtean, ez? Lehen aipatu dut, behar bada oso hasieran, ikastolak nola sortu ziren herri euskaldunetan eta inguru erdaldunetan. Nafarroan herriak oso txikiak dira. Ikastolak zeuden herri asko eta asko txikiak izateaz gain, urte horietan aur kopurua, jaiotze kopurua jaisten joan zen geldi-geldi, eta horrek suposatu zuen Nafar gobernuak orain bai, 85 aurrerako Nafar gobernuak baldintza batzuk ezarri zituela diru laguntzak eman ahal izateko. Eta izan zen hain zuzen, kopuru bat, aur kopuru bat behar zen, egoitza egoki bat behar zen, Madrilgo ministerioak eskatzen zituen neurriekin eta zerbitzuekin eta bar, eta gero jakina dirua behar zen, zorioneko dirua, ez. Baldintza horiek bete ezinean, ikastolak geldi-geldi aurkitzen joan ziren, aurrik ez zutela. Eta aurrik ez zuten, da kursua hasten zen, eta izu, ez dugu aurrik. Eta hasi ziren bat isten, beste isten, eta hor, Nafar gobernua sartu zen, egin zuen nolabaiteko proposamen bat, alde batera utziz, ikastola elkarteak proposatzen zion instituzionalizazio bidea, eta erabakiak hartu beharra izan ziren. Orduan, 81an, hartu ziren erabaki horiek, neurri batean suposatu zuten Nafarroko ikastola elkartea beraren funtzionamendu berri baten beharra. Eta hor, garai horretan, nik hain zuzen elkarte guzi nuen, eta hor bukatu zen, eta horregatik bukatzen da orain arteko historia, ordu arteko historia hauek izan. Ikastolen itxiera asko suposatu zuen horrek? Zengati ez dugu aipatu, 80ko hamarkadan, erabateko garrantzia handiko edo indarra handiko eztabaidak sortu ziren ikastola mugimenduan kontzeptu baten inguruan. Hau da, publikotasuna eta pribatua. Publikoa izan behar du ikastola bat, pribatua izan behar du ikastola. Bai bere egunean, nik kargua nuenean, eta gaur egun gauza bera pentsatzen jarraitzen dut, eztabaida antzua zen, garai hartan, gaur egun den bezala. Hau da, ez zen pribatu edo publikoa, agian zen, doan izan behar du ikastola hezkuntza edo ordaindu egin behar da. Nork ordaindu nahi du seme-alabak ikastola bidaltzeagatik, inor. Gertatzen da, beste erremediorik ez zegoela ordaindu besteik. Orduan, eztabaida horrek ekarri zuen berarekin sekuleko iskanbile ikastolen artean, posizionamendua ekarri zuen alderdi politikoena eta aldi berean ikastolena bera ere, eta horrek berarekin ordu arteko erabateko adostasuna puskatu egin zuen. Zenbait ikastolak apustu egin zuten publikotasunaren alde, Iruñako ikastola edo Iruñako ikastolak jakin zuen momentu horretan Iruñeko udalaren konposaketa zinegotzi ezkartiarrak eta zeudelako aprobetxatzen eta lortu zuen bide bat urratzea. Bide hori urratu nahi izan zuten Iruña eta Iruña herriko beste ikastola batzuk ere, ez zitzaion inongo erraztasunik eman, ezin izan zuten bide hori urratu eta 80ko hamarkadaren bukaeran, 88an, itxi beharra izan zuten, zorrak leporaino iritsi zitzaizkielako eta aurrera biderik ez zutelako ikusten. Hor, pena bat izan zen, baina, hiru herri bezalako proiektu bat, Bilaba, Tarrabi eta Burladak osatzen zutena, abian jarri zena udaletxe horietako alkatetza eta zinegotzien ezkertiartasun edo abertzaletasun joera edo kontzientzia handia zelako, baina gero hauteskundak etorri ziren, beste udal batzuk sartu ziren, eta proiektua pikutara joan zen, zorrak jan egin zituelako. Eta gure ondua, gertuago hain zuzen, hementxe, herri ikastolari gauza bera gertatu zitzaion.
Garai hortan sortu ziren ere bai, Berriozar eta Zizur, bezalako ikastolak, 2 urtez funtzionatu zutenak, baina zurrunbilo horrek, publiko-pribatu zurrunbilo horrek, irentsi egin zituen. Bestalde, 86an ere, 3 zatitan banandu zen Nafarroa, ez? Eta horrek ere eragina izan zuen ikastoletan? Bai, dudarik gabe, lehen aipatu dut, ikastolen elkartea saiatu zen euskararen lege hori beste modu batera atera zedin, hain zuzen proposamen nagusienetako bat izan zen ikastolen instituzionalizazioa proposatzen genuen ikastolen elkarteak, ez? Etzan onartu eta nolabait legeak Nafarroa 3 zatitan banatu zuen. Bueno, horrere, garai hartan funtzionamenduan ziren ikastola guztiak, 45 edo izango ziren oraindik garai hortan, aukera eman zuten ikastola zegoen herrialde horiek zona edo eskualde mistoan gelditu zitezen. Ikastolak izan ez balitza, erdaldunean geldituko ziren, baina, neurri batean, horrek urratxo hori ere, edo bultzada hori ere ikastolei esker eman zen. Nola kontatzen da hau guztia liburuan? Bueno, liburua 4 zatitan banatuta dago, alde batetik 79tik 77 arte sortu ziren bere kabuz, gurasoen bultzadaz, bakarrik sortu ziren ikastolak daude. Oso garrantzitsua da eta oso detaile politak daude, banan, eta inork ez dakizkiena gainera. Hau da, benetan bitxia da, niri tokatu zitzaidan ikastola horiek gestionak kudeatzea bere garaian, eta aukera ezin hobea izan dut, berriro ere herri joan, orain dela 40 urte egindako lagunak berriro ere beraekin bildu, eta egon eta gozatu eta afaldu ere ez. Eta zenbait kasutan aurkitu naiz, zenbait herritan, nire garai hartako harremanak hilda zeudela, edo gaixorik daudela, ezin izan dut kontaktu hori bizi izan. Eta kasu zenbaitetan ere aurkitu naiz, esan ez, hemen ez da ikastolarik izan, nola ez dela ikastolarik izan. Ordan, gaur egun memoria historikoa horren beste hitz egiten dugun garaia izanik, uste dut ikastolak ere behar duela bere zatitxoa, elkarrizketa honen hasieran esan dudana. Behar dugu ikastola mugimenduak ere bere historiatxoa, eta historiatxo hori hemen dago jasota. Oso bitxia da, herri bakoitzean, herri batzutan ematen diren bertako gurasoak kontatutako bitxikeriak, ez. Orduan, tokian tokiko anekdotak aurkituko ditugu? Hori da lehenengo zatian. Gero, bigarren zatia da, ikastola elkartea sortu zen 1917ko maiatzaren 2an, eta funtzionatu zuen, 81 arte, nerekin, ni zuzendari nintzela. Hor, kontatzen dira beste fase bada, ikastola mugimenduaren sendotze gune badago, gauzak argitzen joan ziren, batzuk garai hartan exigitzen ziren, legeak eskatzen zituen, legeetara moldatu behar izan zuten, batzuk moldatu ahal izan zuten, beste batzuk txikiak ezin izan zuten moldatu, aurrik ez zegoelako, eta dirurik ere, ondorioz, jakina. Eta hori da bigarren fase bat, 3. batean ematen da nolabaiteko azken garaia, hau da, Nafar gobernuarekin izenpetu zen 80ko uztailaren 4an akordio bat, aurreko urtetan Nafar gobernuak mahai gainean botatzen ziguna, esan ez bertan, epe labur bat genuela ikastolen egoera normalizatzeko, eta orduan garai hortan, uztailaren 4an, 80ko uztailaren 4an, izenpetu zen akordio hori. Akordio horren arabera, 12 ikastola txiki itxi egin ziren, 2 baldintza beteaz, alde batetik. D eredua eskainiko zela eskola publikoetan, eskola transferituetan, eta ikastoletako irakaslegoa, andereño irakasleak, Nafar gobernuko administratiboen zerrendetan sartuko zirela, 3 urteko epean gainditu beharko zituztelarik oposizioak. Neurri batean, jario bat bezala, ikastola txikietan batez ere isten zijoa zen, ikastola horiei irtenbide bat emango zitzaiolakoan, ongi hartu zen, eta onartu gintzen, eta izenpetu zen akordioa.
baina horrek ondorioak ekarri zituen jakina. Bueno, eta hori ere argazkien bidez kontatzen da? Bai, oso neketsua izan da, zeren, gu ez ginen ez gu, federazioa, eta ez eta ikastoletako irakasle handereino gurasoak, ez ziren garai hartan argazkiak ateratzera dedikatzen, izan ere hori izaten zen, inoiz ez diogu, ez genion inoiz horri garrantzirik eman, ez? Orduan gaur egun, hasi nintzenean, orain dela 2 urte, lan honekin, eta lagun hoi, aspaldiko lagun horien gana jo izan dudanean, bai guraso irakasle edo langile, argazkiak ez dauzkagu, egia da, ez dago. Orduan kostatu egin zait, benetan, argazkiak lortzean eta hemen. Baina bai, herri bakoitzak, bere argazkiak kasuren batean 2 edo 3 ere baditu, eta liburua osatu ahal izan da, nik uste dut nahiko poleki eta oso txukun. Nork hartu parte liburuaren sorkuntzan? Bueno, nik uste dut liburua ez dala nerea. Liburu hori ikastolena da. Horrela planteatu dut beti, hasieratik egin baino lehen ere bai. Nik liburu hori eskaini diet ikastola guztiei, eurak lagundu diat egiten, eta liburua neurri baten eurea da, ez da nerea, ez. Naiz eta, nik osatu dudan, eta egin dudan, eta barrez. Omenalditxo bat izan nahi du horrek ikastola mugimenduari. Ikastolekin batera, Nafarroako ikastolen elkartea sortu zen. Eta nola edo zer helbururekin sortu zen? Ni orduan, euskara munduan nenbilen, eta jakin nuen, proposatu zidaten, ikastolen elkartean sartzea, eta bar, eta egon ginean 3 edo 4 bat pertsona, egin zizkiduten frogak, eta betikoa ez. Baina batez ere ikastolen elkartea sortu zen, beharrezkoa ikusten zelako, Nafar gobernuak 77ko, ordu arte ematen zituen diru txiki haiek ere moztu egin nahi zituelako. Hau da, liburuan ni jasotzen dut, kantak dioen bezala ez, arrano bihurtu nintzanean, kateak hautsi eta moztu zizkidaten, eta gero konturatu nintzen hankak lotuan dituztela. Hau da, neurri batean diputazioari gertatu zitzaion, berak sortu zuen behar bada espiritu folkloriko batekin, ikastola euskera eta elbaskoen zeta, hori berak uste zuena baino, elementu handiagoa, moztu esan behar nuen, baina berak nahi baino handiagoa gertatu zitzaiola, orduan hori moztu egin nahi zuen. Orduan, tramite pilo bat egin beharra zeuden, legalizazioak eskatu, diruak gestionatu eta kudeatu, eta bar, eta bar. Orduan, behar guzti eta koordinazio bat ikastola guztien artean, bakoitzak bere neurriak hartzen zituelako, bere urratsak ematen zituelako, eta hori bateratu egin nahi izan, eta gorputz bat eginez, indar gehiagorekin, diputazioaren aurrean eskakizunak bideratu. Hori izan zen batez ere garai hartan federazioa sortzeko beharra ikusi izana, eta horrek sortu arrazi zuen ikastolen elkartea. Eta bere eginkizuna edo bere lana aldatzen joan da denborarekin edo? Garai hartako ikastolen elkartea eta gaur egunekoak ez dira berdinak. Dudarik gabe, garai hartan ez zegoen dirurik apurrik ere, eta, funtzionatzen zen, ahaltzen moduan, kobratzen zen zegoenean, ez zegoen, hilabete bakoitza, ikusi egin behar zen, zer gertatzen zen, eta gero 3 hilabeteren buruan kobratzen zenuen, kantidadeak ere txikiak ziren. Nik uste dut superbibentzia hitza izango litzatekeena garaiaiei dagokien hitzik egokiena. Gaur egun, diru laguntzak normalizatu egin dira, egoera normalizatu egin da, egoera politikoa ere gutxienez tarte hontan aldatu egin da, eta irauten duen. Agian, baldin eta irango balu egoera honek, zentzu pixka bat eduki zezakeen publiko-pribadu debateak. Baina gaur bertan egunero, periodiko hartzen dugunean, egunkari hartzen dugunean, ikusten dugu nolabaitiko rekurso bat badutela aurkeztua edo aurkezteko asmotan, betiko alderdi estatalisten aldetik euskararen aurka. Egoera horretan ezin da hezkuntza inola planifikatu.
Eta gaur egun ere gauza bera gertatzen zaigu. 4 urte hauetan ongi gaude edo poleki gaude. Ikusi egin behar hurrengotan ze gertatzen den. Ezin da ibili 4 urtez bai, 4 urtez ez. Orduan, nik uste ikastolak iraun egin behar duela, indartu egin behar dela, eta zergatik ez. Herri liburu aurkezten, edo aurkezteko aitzakiarekin, planteatu egin da, eztabaida, sortu egin da eztabaida, esanez, gaur egun irakaskuntzan berplanteatu beharra dagoela ikastolaren garrantzia. Ikastolak markatu behar du bere garaian egin zuen bezala, hezkuntzan aintzindari izan zen bezala, gaur egun ere konpromiso hori badauka. Nola egin egia esateko nik badakit zaila dela. Baina agian, zorionez edo zoritxarrez, ez dakigu guri, ez dagokigu guri lan hori, guk errebai ditugu gure koete guztiak, ez? Orduan, gazte jendeari dagokio gaur egun, aurre egitea egoera berri honi, eta irtenbide berriak bilatzea, egoerak aurrea jarraitu ezan, ikastola mugimenduak aurrea jarraitu ezan. Ikastola dagoen bitartean, administrazioa saiatuko da nolabait kompetentzi horri aurre egiten. Kompetentzirik ez badago hau pikutara doa. Orduan, zer da zehatz-mehatz ikastolek erakutsi digutena? Nik uste dut, alde batetik hizkuntzarena, hizkuntzaren sorreran erabatekoa izan da, bere garrantzia, bestela ez genuen eskola transferituetan, ez genuke edukiko ez de eredurik eta ez beste eredurik ere. Sortu dira, eta hori liburuan jasotzen da, ez? D ereduaren eskaintza, D eredua sortzen joan zen aurrien, edo sortu zanean, batez ere Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabatik etorritako proiektuen inguruan, D eredu eskaini zen ikastolak indarra zuen herrietan, bakarrik. Ezan eskaini hezkuntza proiektu edo hezkuntza eskola etxe guztietara, ez bakarrik, etxarreran zen, Beran, Leizan, Lesakan, kompetentzia zeukaten lekuan. Hau da, eskolak aurrik ez zuen lekuetan, eskola nazionalak, transferituak. Ezan sortu, ezan eskaintza hori egin Garesen, Puente la Reinan, edo Tafalla batean, edo Estella batean, ez bakarrik ikastolak indarra zuen lekuetan. Hori gaur egunera ekartzen baldin badugu, gauza bera gertatzen zaigu. Baldin eta administrazioak bere ganatzea lortzen baldin badu, euskerazko proiektu guztia, nik nire zalantzak ditut, ez ziur nago, orain arteko ahalegina ez ere zean gelditu daitekela. Lehen oraingo belaunaldi berriei egin diezu erreferentzia, beren esku dagolako etorkizuna, baina nori dago zuzenduta liburu hau? Liburua zuzenduta ederra galdera. Liburuan alde batetik jaso egiten dena da ikastola mugimenduaren historia. Ez gainetik ibiliaz, atera dira beste liburu batzuk hau baino lehen. Nik parte hartu dut horietan. Baina ez da jaso, nik buruan neukan moduan, hau da, ez da jasotzen ikastola guztien egiten da lako planteamendu orokor bat, eta funtzionamendua, nolakoa zen eta horiek ez dira aztertzen. Agian, ikastolen elkarteak atera duen azken liburua, egia ametsa, hor agian bai. Hor kontatzen da gaur egun funtzionamenduan diren 15 ikastolen azken urteak. Neurri batean hau izan zitekeen aurrekoa, eta egia ametsa izan zitekeen ondorean etorri dena. Liburua ongia planteatuta dago, baina ez da sorreraren detailetan eta sartzen. Liburuan aipamena egina izan zaio hasieratik lanean ibili diren, urte zail guzti horietan, lanean ibili ziren, zergatik ez, Nafarroako azkeneko herrian dagoen, ibili zen, guraso, xume, irakasle, lotxati eta guztiaiei. Nik uste dut, omenalditxoa edo merezimendua aie daukatela. Beti, ni gauza horiekin olakoa naiz. Hau da, korbata jazten duen jendeari omenaldia. Ez dakit hori egiten diogu, ez dakit zer egin omen du. Zer egin du? Egin duena da herrietako gurasoak egin dute. Eta herrian ibili den oso detaile txikiak daude hemen, kontatzen danean ez da kasu bakarra behin hori hauetan, joan da, bastandik etorritako handereño bat, han, mendian galduta, Pirineotan, galduta dagoen herriskara, igande batez,
salantzenka hartuta, ezagutzen ez duen da kristutsi sekuleko urruti dagoen herri batera, 19 urteko neskatxa, hile luze batekin, jaitsi da autobusetik, ez du inor ezagutzen, eta bat urrengo unean hasten da horrekin. Hor, jarri egin behar da pertsona horren, larruan, lekuan, eta esperientzioiek bizirit izan dituzula, hori gogorra da. Nik hori jaso nahi izan dut, liburua horiei zuzenduta dago, horiekiko omenaldi bat izan nahi du. Niri korbatadunak ez zaizkit gustatzen. Bueno, bukatzeko nun aurkitu dezakegu liburua? Bueno, liburua salgai dago Abartzuza liburutegian, eta gero Elkar eta Auzolanen aurkituko du edonork nahi duen lekuan. Ez da ez zergatik, tirada ez da handia, baina liburuak nik uste dut merezi duela. Jaso dudanagatik nik baldin eta elkarrezketa hau izan bagen orain dela hilabete bat, agian esango nizun, aizu begira, barkatu oraindik ere, ez dakit liburua desientetxoa dan edo ez, bueno, jaso ditudan iritzia jasotan nik uste dut merezi duela bai. Oso itxura ona dauka. Eta, bueno, mil esker Juan Luis gurekin tartetxo hau egoteagatik, eta iritzi onak jasotzen jarraitzen duzun, segurazki baiet. Bai, bueno, eskerrik asko zuei eta berriro ere, eskerrik asko herri horietan ikastola mugimenduari gorputza eman zioten, guraso, irakasle, guzti horiei, benetan nik uste dut, garai hauetan, horiek direla ere kontutan hartu beharrekoak. Ez dut esaten, omenaldi egin behar diegunik, baina bai jaso, eta esan bai jauna, ikastola mugimendua hauek eta hauek sortu zuten. Ez zan Iruñan sortu bakarrik, eta fulano eta mengano, ez? Herrietan egin zuen Andereño eta guraso xumeak egin zuten lan pilo bat. Horri esker dauzkagu gaurde ereduak, herri askotan, ez? Neurri batean ikastolak posibilitatu du, kompetentzi hori egon delako, de ereduen sorrera, Nafarroko herri gehienetan edo guztietan ez esatearren, ez? Orain arte izan duen, etorkizun oparoa izatea espero dugu, ez? Horrela jarraitzea eta torren belaunaldia ere hori borrokatzea, eta esan dena, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuei eta segi aurrera zuek ere, euskaraz. Bai.